Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez zur eta lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Hondarribira joanen gara eta bertan Pedro Gonzalezekin Endanea mintegien inguruan solastuko gara, enpresa familiarra dugu Endanea eta hasi zirenetik gaur egun arte nola aldatu diren azalduko digu Pedrok, ondotik Hondarribi bertan jarraituaz, aldatxa baratze kooperatibaen inguruan solastuko gara eta horretarako Eneko eta Jonekin egonen gara, beraiek barazki saskiak jasotzen dituzte, bazkideak direlakoz, baina baita ere kooperatibako langileak dira eta beraien baratzeak lantzen dituzte, ahalik eta ekoizpen hoberena ateratzeko eta beraiek azalduko digute ere, hasi zirenetik Irunen, orain Hondarribiko lursail hauetan jarraitzen duten arte, nola moldatu diren eta nola bizitzen duten eguneroko baratzekiko lana. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan Hondarribi aldera etorri gara, eta Hondarribin aski ezaguna Endanea mintegiak, lore zaintza, badakizue lore azkarki saltzen dutela bertan, eta pixu bat nahi genuena zen, azkenean Endanea enpresa familiar bat dugu, eta gurekin Pedro González, familiko kide bat, eta berak kontatuko digu hobekio Endanearen nondik norakoak. Bueno, Pedro, halaxe da, ez dakit orain dela ja zenbat urte hasi zen dana pixu bat mugitzen? Bueno, Endanea izan duzen azkenean, nire aitatenera izkondu zilarikan, gelditu ziren baserrikin, gero erosketa intzuten lur mutur batena edo bestena eta bar, eta gero jontziren ganadua, bazituzten behia, bazituzten txarriak, eta ardia zitu berean nahiak. Eta poliki-poliki jontziren horrekin eta berdura egiten. Eta, denbora pasatu ala intzuten esperimentazioa bat, zer egiteko, lore moztua egiteko, eta areri esker izan duzuten denuntzi bat, eta denuntzi areri esker ordaindu zuten multa bat, eta permisuak eta gauz bat, eta ikusi zuten pena baliuzula, eta poliki-poliki juntziren loria moztua jartzen. Eta hasi ziren gero ganadua kentzen. Baina, gertatu zen, ganaduak kentzen aizielikan urte batez enbenenatu zioten 100 txarri. Eta horreri esker gelditu zigun, txarri tokia, zen txabola eder bat, 100 metro karratukoa, eta poliki-poliki junginen gauza jartzenan, lore pizar batzue, landare batzuk eta bar, eta jendean nola etortzen zen itxera eske, juntzen hori gehiago eta gehiago handitzen. Eta konturatu gabe, gauz batek bestera eman digu, aprobetxatuaz momentua. Hori da, azkenean, zuek anai-arroa desente zarete ere, eta txiki-txikitatik hau ezautu duzu, ez? Beti atxatapan onduan, jolasten ibiltzen ginen, beraiek egiten ziren gauzaki. Goen da momentua, non oso ezagunak zarete, Espainia mailan ere sariren bat jaso duzu ere, okerez baldin dago. Joan dela 2 urte eman ziguten lehenengo saria, Espainia mailan zehar, eta segitzen dugu, alduguna egiten. Dugu bi meta bat sobera espentsatzia, eta bigarrena pixka-pixka hobeto itia egunero. Eta horretarako, leheno, orain gauden baserri ondoan gaude ez? Hau da jaiotako baserria eta Endanea izena dauka, zergaitikan baserria izena du Endanea, eta pentsatu gendun guk produzioa egiten gendularik kanporatetzen ginen salmentara, baina ikusten gendun izugarrizko denbora galtzen gendula eta kompetentzia handia zela. Eta orduan erabaki gendun itxien salmenta egitea. Eta itxien egin beharrean pentsatu gendun beste lekun batian, karretera ondo xamarrian eta bar, eta ez ziguten lagundu jartzen, eta pentsatu gendun itxien minon hobekio inunez. Eta orduan azkenean itxien gelditu ginen. Eta gero aldatu behalarikan lekuz eraman dugu itxien izena. Hori da, etxe ondoan jain zen dituzten ez, lursail batzu badituzue, horre, landareak eta loreak eta landatu eta ere, inda prestatu, eta gero ere, nahi eta nahizkoa, Euskal Herri honetan egutegirik gabe, zaila da gauzak horre ateratzea ez. Atetzia bada, minio sasoiko momentu motza izaten da, eta hemen hasi zen ereitak aurkitu zularikan plastiko eremu zabalak orduan juntzen bila nola egin. Eta lehenengo inbernaderuak egin zituen bambukin. Frontalak izaten ziren burnizkoa, zartian berean aia erreru ezan, eta bambu egin zuen gailurra egin burnizkoa, buruak egin burnizkoak, eta gero kanibela ukertu eta kamarakin lotzen zuen.
eta gero gainen plastiko botatzen zion, eta hola poliki-poliki juntzen inbernaderuk egiten, eta gero atera ziren azokara inbernaderua merkeuak eta indartzoguak eta poliki-poliki junginen aldatzen. Baina gauden leku hontan da 5. aldiz egindako inbernaderua, eta azkeneko egina da 180 kilometro irauten duna. Garantizatuta fabrikanteak. Orduan, bueno, bilakera handia eta, bueno, zuk diozun bezala ez, gauza batek bestera eraman zaituzte. Ez dakite hasi zinenetenetik japisko saltzen ongi xamar. Gaur, egun arte, nola aldatu da merkatua? Bai, eskaintzaldetikan, bueno. Bueno, jendia gero eta espezialistagoa da, eta demo batean berdintzen geranio bat ez lore izatea o kolorikan ez izatea. Baina gaurko unean behar du lore irekia eta aski ederra, ikusteko aski ederra dela eta jendia konten izateko. Eta, bueno, alde handi izan du da. Izan du gendun baitare uste mordoska bat jute ginena, adibidez lesakara eta salmenta egitera. Eta, bueno, konturatzen zera, gu galietu ginenean, zen lore pixka bat bazen, baina 15 urte pasata gero, erabat dena loratuta gelditu zen. Eta azkenean, kultura bat formatzen da, eta horrek, jende animatu egiten du, eta loria, gauz bat erakargarria da, zeratik izaten dela, landare bakarra jaiotzen genetekan, hiltzen genen bitarteen, laguntzen diguna. Gurekin zeharre duten dena. Gero ere, zuek pixoat leku oso estrategikoan zaudete ez, azkenean, Ipar Euskal Herria garantzi hori hurbilduzu ere, Euskal Herria ere, Gipuzkoa eta Nafarrotik ere hurbilduzu hor Hondarribin, bai sumatzen duzu ez, azkenean daneatik pasatzen den bezeroa deneterik dela ez? Bueno, bezerua oso urrutitik erosten da, baina azkenean bilatzen duena da kalidadia eta prezioa. Prezio bakarra ez, baizik kalidadia ere bai. Eta orduan, hoi biletan saiatu behar da alik eta hoberena egoten. Gaur egunean landarea, hemen produzue landarea azkarkin egutegi hauetan, zati bat zuek egiten duzu ez, landarea sortuta, ondituta gero saltzeko, eta beste zati bat nola ez, beste aukera izan da, kanpotik ekartzen duzu ez? Bai, adibidez, gauden lekuan, leheno gendu salmentako lekua, hemen lehenengo berrikuntza fuertea egin zenean, hemen jarri zen salmentako lekua, baina gero nola obligatu ziguten, hemendikan alde egitea beste leku batera jutia, biriak eta kolapsatzen gendulako, hau jarri dugu berriro produzionan. Eta egiten dugu produzitu aldugun guztia eta gainentzeko erosin behar da. Zergatik denetik egitea oso zaila da. Gaur egunean denboraldiko landarea, udaberri udakoa, ezagunena, indartsuena, baina urtean zer denetarik izaten dazkeren, ez? Gaur egunean kontsumitzailea jarri da, nahi dula etxea loretsu, apaindua, eta horretarko duzu denboraldi desberdinetako landareak, eta ez bakarrik etxe barrukoak edo kanpokoak, baita ere zuek asko lan egiten duzu, kanpoko, arbustua ditzen direnak, setoak, eta denetarik ez? Arbusto zueixkak edo ditzen direnak, oik ere gero eta gehiago dire, gero eta arrasa gehiago dire. Eta, oitatik egiten ditugu gehien saltzen txugunak, eta beste gutxina saltzen direna gauz berrikuntzak, eta gauz berriak, eta formato berria eta hori denak, denak kanpotik ekartzen dugu. Gero hor, badakigu eritasun berriak etortzen direla, jendeak nahi du ongi zaindu, landaria edo sorizka hori. Horretarako ere, zuek behar duzu, ez? Merkatuan ere badire enpresak horretara dedikatzen direnak, sortzen dituzte produktu berexiak, eta gaur egunean landare zuaixkak edo dena delakoak oso ongi zaintzen dira, eta aukera bada denetarik, ez? Ongarri honen ematetik, tratamendu berexiak, oso kontrolpean dago dana, ez? Adibidez, tratamentu kimikoak eta hori gero eta gutxitzen ari dire, baina badire beste tratamentukoak kimikoak ez direnak eta oso ikeragarrizko arrakasta izaten nahi dena, egiten duna da lurreko mikroorganismoa eta landarian sendotasuna eta lortzen dena, badire gaurkunean produktu berriak oso ikeragarrizko resultado honak. Kimikoekin konsegitzen ez direna, goiekin konsegitzen dena. Eta, bukatzen joateko, ezagizuek generazioa aldatzen nahi zarete, zuen seme alabak eta familiare aurrera doa, eta horiek ere ikusten da poliki-poliki batxean gustura ibiltzen dira lanen, ez? Badakite lan azkarki bat dela eta esku bat bota behar dela eta pixka bat transmititzen duzu, ez? Generazio batetik bestera, pixka bat zuen lorekiko eta maitasun hori ez. Guai gera alduguna transmititzen, alduguna erakusten, baina guri erakutsi digute
lana hemen dela gogorik ez eta egin behar. Hortik aurrera gogoekin egiten dena ez dela lana. Eta izaten dela baita ere, zerbait egitean hasten delarikan, gogoa delarikan baita ere ez dela lana. Eta orduan, lehengo saierak esaten duna, da zuk nahi duzuna izaten da. Bai, eta hori da ez, azkenean, badakigu sakrifikatua dela, ordu asko edikatu behar dela, baina sairak duen bezala ez, gustuko lekua emaldarik ez, eta terekitarrak aurrera. Jolasten egin eskero ez da arazua, lan egin eskero arazua da. Bai, bueno. Oso ongi, Pedro, ikusten zaitugu gustura jarraitzen duzuela lanean, hori garrantzitsua da, aukera zabala ematen duzuela, eta jendea jakin dezan gogoratu, Danea azkenean enpresa familiar bat dugu, urtetan sektorean dagoena, eta urte askotarako ere egon daitezela. Eskerrik asko eta beste bat aztea. Mila esker. Baratzegintzan inguruan solasteko gara oraingoan eta horretarako Hondarribiko lurretan gaude, nerekin Jone eta Eneko, bi neska mutil gazteak, eta lurrari lotuak daude beraiek, gustatzen zaiolako beraien lana, eta beraiek aldatxa baratze kooperatibako langileak eta kideak dira, eta beraien helburua da ahalik eta ekoizpen naturalena eta goxoena ateratzea, Irun da Onjarbiko famili eta jende desberdinak gozatzeko ez. Baina, zuek hemen ordua asko sartzen dituzue, espaldiareneko zurekin ordu gara, nikinekin ikutzen zinean, baratzetan. Pixka bat jendeak jakin dezan nola hasi zen proiektu hau edo kooperatiba hau? Bere momentuan, hainbat jendek adostu zuen bere janaria edo ekoiztu nahi zuela eta lur baten bila hasi ginen, bere garaian mehakan genuen lurra, izan ginen zuekin. Eta martxa nahiko antzekoa da gaurko egunarekin konparatuz. Bagira momentu honetan 20 saski inguru, da 80 bat pertsona inguru. Eta moldatzen gara saskiak edo egiten astero baratzen ditugun saskiak kideak garenok, langile gisa gaude, baina kide ere bagara. Denok hilabeteko kuota jartzeaz gain, badugu beste kargatxo bat, lan kargatxo bat, eta hori asteburu etorri bartzeala, taldetan edo moldatuta, baina asteburu etorri bartzeala barazkiak biltzera eta azkenean zurea lan pixka bat egitera eta zurea edo nabarmentzeko dela guzti hau. Gainaz, familia edo saski bakoitzari etzaio tokatzen asteburu etortzea, ez azkenean rotatibo egiten duzu eta tokatzen aldez egit, hilabete edo 2 hilabetetik behin edo ez. Mehakan horitzen naiz, lehenbiziko elkarrizkai eta haietan lur bat malda, sasiz betea zelikan hasieran, ura eta hau ikusita, paradisoan zaudete lanean, ez? Hau gozada bada, ez? Aldatu da asko, hau gogoratzeko, kaso, Hondarribiko agerraldean gaude, Botikako agerraldean, bere garaian Hondarribiko udalak 3 lur saile atera zituen konkurtsora, presentatu ginen, gure proiektua lur sailetako bat lortu zuen. Eta, aldea oso nabaria, aurretik landutako lurrak dira, lau-laua dena, guretzat hau Disneyland moduko da. Han ekoizpen atatzea Mehakako lur jaietan zen, txampon batera botatzea bezala, eta odana edo deus ere, eta ikusten zaitugu konpaino honean, azkenean polita ez, neska mutilak baratzean aritzea, guantxo hor zinen desbrozadoran ez, botasu lanean, nola bizitzen duzuzuk bera da beteranu ez, azkenean, bera Mikelekin hasi zen proiektuarekin, eta zu ondotik Jone sartu zera ez, ze esperientzia? Nola ikusten duzu? Bai da, zerbait nitera matze urtebete inguru hemen. Urtebete inguru lanean, lehenagotik bazki izan naiz,
Eta baratzarekin auki dut harremana, baina beste modu batekoa, ez? Igual, goiz bateko zerbait bezala, ez? Pues etortzen nintzen turnoak egiten eta hori. Eta bai da oso desberdina beste enpleguetatik. Hasteko delako lan bat dinamikoa. Gimnasiora joan beharrean, guk egiten dugu gimnasia lanean gauden bitartean, ez? Eta zentzu horretan nik uste dut ere bai indarra garatzen duzula lan honetan. Eta gero ere bai psikologikoki nik uste dut ere bai dela lan polita, iristen zeranen etxera etzaudelako buruari bueltak ematen, etzaude kezkatua zerbait egatik, batzutan bai, adibidez orain ez dugulako lortzen simaurra eta ja jarri behar dugu, ez? Baina, ez direla horrelako burua uste, ez dakit, zail batzuk, ez? Beste jendearekin lan egiten duzunean bezala, aldituzula eraman problemak etxera eta bar, eta hori egotea, oraintxe bertan dago naizea, edo guzkia, beste batzutan da problema bat, agolako euri eta hotzakin, edo bero handiarekin, ere bai. Baina, bai da oso desberdina beste lan guztietatik izango nuke. Bai, azkenean naturarekin kontaktuan lanean zaudete, eta hori, lujua da, ez askotan, eta, ez dire, negutegia inbernadero ordu zatze galdean, da uri asko delikan, nuia barrenera, ez, badela lana horren, ez, pixkot badakizue planteatzen. Ez dakit, eneko pixkot asire hartan landatzen ereiten ziren dituzten barazkiak eta ordundikona ez egitze aldatu da, ze esperientziak ze erakutsi dizue pixka bat? Bai, azkenean natura daukala bere ritmoa eta ezin dugula horri kontra egin, ez? Nahiz eta plangintza finko bat izan edo aldatzen jugun urtez urte, hori beti hortxe dugula, ez? Horrekin lan egiten ikasi dugu. Eta gero, ez dakit, adituak ez gara inoiz izango, egin beharreko lanak gero ez da errexago egiten zaizkigu, eta denborak ere neurriak eta hartzen dizkiegu. Baina hori esan dakoa, beti naturarekin ari gehala, eta hola lasai ibili behar gehala horreko. Bai, kooperatibako gero konsumitzaileek ere esanen dute, ez nahi dut, ez dakizer, izu, lasai. Badituzu zuen barazkiak, ez betiko barazkia, badakizuela ongi ateratzen direnak, eta arteka ez, saiatuko zete probatzen, pixko tanteatzen, baina oinarria betiko barazkiak, ez zer da pixka bat, ze barazki mota lortzen dituzu bertatik? Ez dakit, nik uste daukagula nahiko aniztasuna barazki dagokionez, adibidez, mihilua orain ari gerala kentzen aurreko gauzak, mihilua da gauza bat hemen ondo ematen dena, binen ez dela oso ezaguna, igual supermerkatuetan edo dendetan horrela bereziki ez dagona, ez? Eta da tipulan moduko bat, binen daukana aniz zapore pixka bat da suabeagoa eta da gozoagoa, ez? Edo atzean ere daukago apioa, eta igual hemen ez dago itura hondirikan horrelakoa jateko, binen nik uste dut ere bazkit diren pertsonak baude batzuk berriak direnak, binen beste batzuk daran batena rekorrido bat, eta orduan badukatela ohitura esateko, asamblada orokorra egiten dugunean, eta zer gehiago nahi dugu jarri edo zer nahi dugu kendu, zer gutxiago jarri, hor proposatzen da, eta noski hurrengo urtera begira edo garaian jartzeko aukera aukiko dugu, ez, eta normalean sartu ditugu gauza berri batzuk, aurreko urte batzutan jarri ditugu meloiak baita, eta hori ohiko gauzetaz gain, ez? Beti azkenean, jolastu behar dugu garaian dagoen guztiarekin, garaiko jaten baitugu, eta orduan, ematen dizkiguten aukeraren arabera, pixka bat aldatzen dugu, zerbait berditu. Aurten ere bai, azalore berde bat, berdeak hori ditugu, hauek ere bai azalore berdeak horretik ez dut atera burua, baina azalore berdeak ere bai, nik enitu inoiz ikusiak, eta... Gustora horrela bai. Gero ere zuek orduan zarete kooperatibako kideak, baina era berean langileak ere, ez? Azkenean zuek gustokoa duzue hemen aritzea, baina gustatzeaz gain, behar da diru sarrera batzuk ere, antolatzen zarete, ez? Azkenean, soldatatxo bat ateratzeko, gustatzen zaizuen lan hori egitez, ez? Hori da. Bai, hasieran bezala, planteatu genuen hori lan aukera bat bezala, eta ari gera lanaldi erdietan, bakoitza, azkenean lanaldi oso bat osatuz, eta duintasun bat izateko bere soldata normala bat da, eta hoxe. Ikusten duzu ez dakite konsumitzaileak, adibidez Irun, hiri bat dugu, populazio handia duna, Onjar bere handia da, poliki-polik kontzientziatzen ari dela konsumitzailea, geroz eta gehiago nahi dituela bertako produktu naturalak, hurbilin ekoiztuak, kilometro gutxirekin lur sailetik
konsumitzaileen eremura, eta behar bada, krisi gogor bat jasan dugu ez, azken 10-12 urteetan, badirudi gauza aldatzen ari dela, eta behar bada jendeak disponibilitate gehiago izan du ez, azkenean, konpetitzea prezioarekin ez da erreza, baina badakigu baten kalitatea eta bestea desberdina dela ez. Ezagit, gizartearen inguruan ikusten duzu, kontzientziazio hori ikusten duzu aldaketa bat duela? Bueno, ez dakit nik. Ez dut oso argi ikusten. Nik uste dut, prezioen aldetikan nik uste dut oso merkea saltzen dugula. Ez dela garestia, hemengo barazkiak bertakoak eta ekologikoak direla kontutan eukita, bat ez ere konparatzen bali maduzu, beraketa batekin. Eta prezio aldetikan nik uste dut ez dagoela diferentzia handirik, baina bai da txipa aldaketa bat. Da kontsumitzeko beste modu bat. Eta orduan hor, ez dago bakarrekan dirua jokoan, ez da gehiago pagatu edo gutxiago baizik, eta jendeari asko gustatzen zaio ulertza dela banaketa bat saski batena larun batero. Eta etorri bertzerela hilabetean behin turno egitera. Hori saiatzen naiz esplikatzen jendeari eta orduan gero esaten orduan aldizut erosi barazkia? Erosi, altzea egin bazkide. Eta pagatu kuota bat, eta segu behar dugu, segurtasun bat, ekoizle bezala, ez? Eta ez dugu saltzen merkatu librean. Orduan, nik uste dut dela txip aldaketa hori horrendikan ez dagoela oso errotuta gizartean. Zu nola ikusten duzu? Hala da. Eta hasieran antzeko modun izan zen, kostatu zitzaigun, astea etzen kostatu. Azkenean lantalde polit bat lortu genuen, gero igo genuen, modan edo izango zen. Eta momentu honetan, gero ez da jende gutxi gogea, baina nabait egonkortu gera 20 saski horretan. Orduan, bere garaian guk ere pentsatu genuen, benetazkoa zen, aldaketaren, ez dakit ikurrin hori eraman beharra edo, eta ikusten dagoen jendea dagoena da, eta badaki gainontzeko jendeak nola moldatzen garen, orduan ez genion, ez dakit aparteko pisurik eman, jende gehiago ez etortzera. Egia da, txineko bat lortzen ez badugu, azkenean proiektua diruagatik ezin duela aurrera joan, orduan. Gutxineko bat ere behar dugu eta gure konberiak askotan hortxe daude, baina bestela gizartearen nahiaren aldaketa hori larri ikusten dut. Hasieran hori etzen, baten du indartsuagoa zela, baina esan duzun bezala egoera aldatzen ari da, jendea gero ez da diru gehiago denbora beste gauzetan nire askotan. Hori ikusi dugu. Saskien banaketan inguruan, astero saskiak izaten du, ez? Izaten dire, hartzeko, banatzeko, nola egiten duzu? Duzeleko punturen bat, etortzen bertara, edo nola antolatzen duzu hori dana? Da, egiten dugu larun batetan, joaten gera txandatzen batean etortzen da bera eta horrengoan ni, eta etortzen dire bazkide guztiak, daude lau taldetan banatuta, eta orduan asteburu bakoitzan tokatzen zaio lantalde bateko, hiru pertsone taldearen arabera etortzen dire 3 edo 4 gutxi gora bera, ez? Eta orduan gelditzen gera hemen 8:30 edo 9:00, uda edo negua den arabera, eta bera eta nerekin, eta biltzen ditugu helduak dauden fruituak eta barazkiak eta bar, eta gero banatzen dugu diran bazkide guztien artean, eta banaketa egiten dugu Lakasita gaztetxean dagoela Irunen dagoen eraikin batean, eta horre egiten dugu banaketa ordu beteen zehar, berez bazkideak dire arduratzen direnak banaketaz, eta horixe, horrela izaten da. Gero zuko aldera prestatzera. Hori da, gero iristen zira etxera eta garbitu behar dituzu gauza guztiak, ze bestela azten dire igotzen paretetikan, bareak eta barrazkiak, eta orduan garbitu, txukundu eta bar, eta zuko aldera bar. Prozesu polita. Garai baten ere oroitzen naiz, Irungo gaztetxean ere menu bat ematen zela, zuen barazkiekin, ez egin jarraitzen duen edo... Hori bere garaian egin genuen, maiztasun handiakin hasiera, ni hilabetean behin, gero murrizten juntzan, eta azkenean ardura kontuak hori banatzearen historia horrekin bertan bera gelditu zen. Egia da, ari gara planteatzen, igual noizbeik ere egitea, bintzat. Ondo izango dut. Denboraldiko sasoiko produktuak dastatzeko. Bikote ikusten zaituztegu gustora, poza ematen dugu askotan hiltzen gara olako lekuetan, da
jende gazte arrautzea eta gogotxua torkizunari begira animoak ematen ditu. Eta, bueno, espero dugu, grabatzen dugun saio hau gero WhatsApp bidez zabaltzea eta Irun Doñarri alde honetatik deika eta edikaritzea bezeroak nahi dutela zuen kooperatiban sartu. Eskerrik asko eta zorte hon da aurrera. Eskerrik asko. Venga, ba. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta, bueno, ikusten duzuenez, gaurkoan eguzkiaz gozatu zibili gara eta espero duguna da, zuek ere gozatzea gure saioaz eta helduen astean berriz ere elkarrekin topo egin dugu. Ordura arte, ongi segi!